Duela 30 urte, Araban bertsolaritza lehortea zen. Ahalik eta abeleen beitak bideak ireki eta lehenengo bertso eskolak Aiaran eta Gasteizen sortu zituen arte. 79ko apirilean sartu ginen Araban, basamortuan sartzean bezalaxe, sartu ginen, herri oso erdaldun bat, nire lagunak eta hangoak esaten zieten, no, zoa Kastillara. Eta egia zen, hizkuntza aldetik, muga nola dagoen gainera, hemen dana zen erdalduna, gu bezala bi familia edo bai Bizkaitik edo Gipuzkoatik etorrikoak zekiten bakarrik euskeraz, eta basean, hau Kastila zen. Hemen ez zegoen, euskal kulturaren, aztarnarik, eta lehendabiziko, gu hasi ginen pixka bat euskara irakasten. Tunela etorte ginen afalduten, bederatzi, zortzi bederatzi inguruen, han eskoleak akabote, da afalostean izate zen gure benetako, berso praktika. Hemen ikasi dugu eskola guztietan baino gehiago guk hemen tunele. Eta errekak bezala, bertsoak Araba osora egin zuen jauzi. Arabari eman dio hutsune handi bat estaltzen joateko aukera, eman dio, euskaraz esparru berri bat irekitzeko aukera, eman dizkio euskararentzako arnasguneak, eman dio gazteek euskara sortzeko eta divertitzeko aukera, eta apurka apurka basamortua loratzen joateko bide bat, ez? Araban eman dit, niretzako Arabakoa izan da, ez nuen neuk ere, nahiz eta beti izan naizen, optimista, neuk ere ez nuen sinisten gaur daun, bertsolari sorta hau, batez ere gazteak, oraino iritsi behar genuenik, Araban. Ez nuen sinistuko, ez da lehenengoan esan bazidaten, utopia bat iruditu zitzaidan. Eskola orduetan 2000 haurrek ikasten dute bertsolaritza Araban. Bertso eskolak 12 herritan daude eta iaz 180 bertso saio egin ziren. Epai eta gai jartzaileentzat formakuntza saioak, jardunaldiak, barnetegiak, udalekuak, asko dira ordea Arabako Bertsozale Elkarteak antolatzen dituen ekimenak. Zu zoazenean lehenengo aldiz bertso eskolara, pentsatzen duzu egingo duzuna dela, klasean eman duzuna, ni behintzat apuntatu nintzen klasean ikasitakoagatik eta, uste duzu bertsotan egongo zarela denbora osoa, baina jendeak jakin behar du berez lehen esan dizudana, ez dela bakarrik bertsoaz lantzen dena, baizik eta beste alderdi asko, eta nik uste dut jende askok probatu beharko lukela. Ikusten zaituelako igual bertsotan eta esaten du, nik hori ez dakit egiten, ez naiz apuntatuko ez dakidalako egiten. Baina berez gauza asko dira ikasten direnak eta gezurra badirudi ere oso azkar ikasten da. Gero aipatuko nuke, nahiko kolektiboak garela. Azpimarratuko nuke, nahiko tropelean egin dugula ibilbidea, ez dela izan horrelako karrera individual nabarmentzekorik. Ez dut esaten egongo ez denik aurrerantzean, baina oso tropelean egin dugun lasterketa bat izan dela, elkarren ondoan, elkarri lagunduz eta talde giroan, ez? Eta, behar bada gure izaera gehien adierazten duena kuadrilla arteko txapelketa izan daiteke. Hori gara gu, horrelakoa gara gu, eta txapelketa horrek, eman digu nolabait esateko liberatzeko aukera. Bertsolaritza ez dago oholtzetan bakarrik. Irratietan, interneten, aldizkarietan, egunkarietan, liburuetan ere aurki dezakegu. Gustauko jatan esatea, zuen ondorengoak, zuek baino txarrabak ez direzela. Zuek erain duzuen hasiek eta horrek, emon dauri zela euren, fruituek, hori gustauko jatan. Bertsolaritza ez amaitutea, ez zuekaz, ez zuen, ostekoakaz, bertsolaritza jarraitutea. Da izan daitela Aiaran, oin baino bea edo bardina edo bea. Niretzako Araba dagoen bezala ere oso ederra da. Sortzen ari den gauza bat delako eta sortzen ari diren gauzek badaukate xarma bat, dena daukate irabazteko, dena daukate deskubritzeko. Eta nik uste dut espiritu hori dela Araba erakargarrien egiten duena niretzat. Eta horrela utzi nahi nuke, hazten, ikasten, garatzen, euskalduntzen eta korrontearen kontra igeri egiten. 30 urtetan elkarrekin abestu dugu, elkarrekin babestu gara, eta elkarrekin amestu dugu. Ba al ginake ezer zuek gabe? Ur tanta guztiak beharrezkoak dira bertsoak bere bidea egin dezan.